Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Iruñean gaude Aitor Iriarte ezagutzeko. Orain dela 4 urte New Yorkera joan zen kirolbeka batekin eta han egon zen unibertsitatean ikasten. Hauxe da bere esperientzia. New York estatu batuetako hiri populatuena da, 8,2 milioi biztanlerekin. Ozeano Atlantikoaren ertzean eta Hudson ibaiaren bokalean kokatzen da, izen bereko estatuan. Herberetarrek sortu zuten 1625ean, New Amsterdam izenarekin, eta gaur egun mundu osoan dauka eragina modan, artean, politikan eta ekonomian, besteak beste. Arratsaldeon, Aitor. Arratsaldeon. Nongoa dugu Aitor Iriarte? Iruñakoa, hemen bertakoa. Eta konta iguzu, ze ikasketak dituzu? Ni enpresaritzek hasi nuen hemen Iruñan 2 urtez, eta gero Nueva Yorkera joan nintzen beste 3 urte egitera. Eta han bukatu nuen. Orain zertan zabiltza, pixka bat zu ezagutzeko? Lanean Iruñan. Kontsultoria txiki batea, baina lanean, pozik. Eta nola sortu zen New Yorkera joteko aukera? Nire amari behin bururatu zitzaion, interneten informazioa abiatu genuen, eta 3 jotetan papeleo guztia egin, eta Nueva Yorkera joan nintzen. Orduan bapatekoa? Bapatekoa. Eneukan pentsatua, beraz bapatekoa izan zen. Eta ez zenuen hor pentsamendua noizbait, nonbaitera atzerrira joango naiz edo? Batere. Ez nik Iruñan karrera bukatu nahi nuen, eta urte hortan burutazio hori torri zitzaion nire amari, eta urrengo urtean Nueva Yorken izan nintzen. Gainera futbola asko gustatzen zaizu, ez? Bai. Eta horrekin zer ikusia duen beka batekin joan zinen? Hori da, nik ikasketak egin dituen futboleko beka baten bitartez. Eta beka horren bitartez ikasketak ordaindu dituen, eta hobeto atera zitzaidan. Orduan unibertsitatean eta futbolean jolasten? Bai, unibertsitateko taldean, ligak bizpa 3 hilabetekoak ziren, partidu pila bat genuzkan 2 hilabete horietan, baina oso liga polita izan zen. Bai. Zer nolako esperientzia izan zen orokorrean? Aberatsa zentzu guztietan, bai. Pertsonalki, profesionalki ere, eta oso aberatsa. Orduan kontatu diguzu New Yorkera joan zinela, 3 urtetan zehar han egon zinela bizitzen, futbolean jolasten eta unibertsitatean. Hori da. Eta zergaitik New York? New York, kasualitatez. Prozesu hau hastean, beka bilatzean, urte hortan, Carolina del Norteko edo New Jerseyko eskaintzak izan dituen, eta azkenean Nueva Yorkeko atetztean, nire agenteak esan zian hori hoberen zela, eta nire agentiarekin hitz egin ondoren, berarekin konfiantza neukan eta bere gomendioa jarraitu nituen. Lehen aipatu duzu 3 hilabeteko edo 4 hilabeteko prozesua izan zela, eta baina nola izan zen bisatua lortzea edo papeleoa prestakuntzak? Azkeneko 2 hilabeteak esan dezakegu zailena dira. Unibertsitateko baieztapena lortu ondoren, hor hasi barzara esan dezakegu burokratikoa den paper guztia egiten, bisadua eta paper gehiago. Hori pixkat zailago izan zen, baina denborarekin eta pazientzia askorekin baita ere lortu nuen. Ingeles maila ona zeneukan? Hori uste nuen bai, baina ara llegatzerakoan hain ona etzela konturatu nintzen. Eta hiria, Iruña, lagunak, familia ustea, zer moduz? Ez dut esan behar nahiko ondo, zen oso pozik egon hemen, baina esperientzia berri bat da, eta azkenean esperientzia horrek aberasten zaitu. Eta pertsonalki nire familia eta lagunak bazekiten niretzako osuna izango zela. Eta gainera 6 hilabetetan behin hona entzutzen nintzen, hasi asko falta mota izan dituen, baina beraiekin kontaktuan jarraitzen nuen regularki. Eta unibertsitatea hemen hasi zenuen, ez? Bai. Eta aldaketa hori zer moduz?
Ba, egia esan da, sistema ezberdinak dira, amerikanoa eta hemengo sistema, baina biak bere gauza onak dituzte, baita ere gauza txarrak. Eta nahiko ondo moldatu nintzen, hasieran pixka bat ingeles mailara zela eta nintzen oso ondo esan genezake moldatu, baina ia bigarren, hirugarren hilabetean ja nahiko ondo. Eta ara hori prestakuntza prozesu horretan, hango norbaitekin jarriatzinen harremanetan edo etxea bilatzeko nola? Ba ez, guri izan ziguten, ni bezala beste 3 ikasle zeuden, ikasle eta futbolarik, nire lagunak izan zirenak. Eta araiagatzerakoan esan ziguten gu pisua listu izango genuela eta 4 batera bizi izango ginela, baina araiagatzerakoan esan ziguten horrelakorik zegoela eta pisua bilatu behar genuela. Orduan gure entrenatzaileak, bigarren entrenatzaileak oso ondo hartu zigun eta asko lagundu zigun pisua bilatzen eta unibertsitateko papeleo gehiago egiten eta horrela azkenean pisua lortu genuen 4 eta hor bizi izan ginen 2 urtez. Orduan hemendik ez zinen bakarrik joan? Bai eta ez, bakarrik joan nintzen, baina kasualitatez beste katalan bat zegoen nire situazio berdinean eta justo araiagatzerakoan, aeroportuan bertan geratu ginen eta orduztik 3 urte elkarrekin. Gutxienez ez? Bai, oso laguntza hona izan zen, gainera bera Milwaukeen egon zen urte bat lehenago eta berak bazekien pixka bat zertaz joan asuntua, nik ez, baina berak bai, eta laguntza asko lagundu zidan. Oso ondo. Kontatu diguzu hori, New Yorken egon zinela 3 urtetan zehar, ikasten eta ere futbolean jolasten. Nola izan ziren prestakuntzak? Eta hori, esperientzian gehiago sartu baino lehen, konta iguzu, nun dago geografikoki, edo nolakoa da? Ba, Nueva York, Estatu Batuetako ipar-ekialdean dago, itsasoa ukitzen, Atlantiar ozeano ukitzen. Eta, Nueva Yorketaz hitz egiten dugunean, beti pentsatzen dugu Manhattanen, eta Manhattanetaz aparte beste 4 auzo handi daude. Bronx, Queens, Staten Island eta Manhattan bera uste. Brooklyn, bai. Eta Brooklyn, bai. Eta hori, eguraldia adibidez, nolakoa da? Eguraldia Iruñaren antzekoa, egia da egun gehiagotan eguzkia ateratzen dela, eguzkitxo egiten duela. Baina temperatura aldetik, neguan zehar hotzago, 10 gradu hotzago, baina udan zehar baita ere beste 10 gradu edo beroago. Zen eskizu 4 urtaroak bizitan dituzuan? Bai. Batzuk parte batzuk, beste batzuk totalki, baina bai, 4 urtaroak. Eta demografikoki nolakoa da Estatu Batuetako hiri populatuenean bizitzea? Estres handia, depende ze partetan baita, bizitzen bazara, baina estres handia. Eta kulturalki oso aberatsa. Unibertsitatera joaterakoan txinatarrak, asiako jendea daukazu, baita ere israeldarrak, baita ere amerikanoak, baita ere europearrak, eta kultura eta herrialde guztietako pertsonak hartu zituzten. Eta gazteleraz kontzuten da? Pila bat, latino pila daude eta gainera oso pertsona bitxi eta oso maitagarriak dira. Alde batetik bestera, hirian bertan ezberdintasun handiak daude? Pila. Baude immigrazio area ezberdinak eta adibidez italianoek bere auzo bakarra daukate, baita ere mexikano eta latino guztiek bere auzo daukate, eta baita ere asiako komunitatea esan genezake ni bizi nintzen auzoan bizi ziren. Ze auzoa zen? Flushing, Main Street ondoan, Chinatown pila dago, Queens. Eta zer da, Chinatown baino autentikoagoa edo? Asko zer autentikoagoa, Chinatown ez da zer honekin konparatuz. Ze hori, alde batetik dago Chinatown, Harlem, auzo italianoa, bai. Gero baukazu Jamaika, baukazu baita ere Corona, baita ere, eta latinoa bizi diren baita ere beste zikontu batzu. Zer nolako gizartea da?
oso gizarte ezberdina, baina oso pertsona onak dira amerikanoak. Bai, egia da bere gauza onak eta txarrak dituztela, guztiak bezala, baina enuke igual txarrak izango baizik eta kulturalki beraiek beste bizimodu bat daramate eta uste dugun arren nahiko antzekoa izango dela, zoka ia zer ikustikorik. Kanpotik ikusita, badirudik arazo nabarmenak dituztela adibidez arrazakeriarekin herrialdean eta New York da ematen du horren kontrako justo simboloa. Claro, eske immigrazio aldetik nobait izan da hiria. Azkeneko izango dezake mendean zehar immigrazio pila bat, estatu batuetara zijoan immigrazio ia zakit baino, zokataturik baino, igual eguneko 75, eguneko 80, Nova Yorkera zijoan batez ere horien dela 80 eta 70 urte. Baino, bai, osea, kulturalki immigrazioa markatu izan badu estatu batetako hiri bat hori bai. Hori, eta, bueno, politika arloan ere polemika izan duen edo polemikoa den pertsonai bat Donald Trump da, eta zu bere kanpainaren zati bat bizi izan duzu, ez? Bai. Nolako bizipena izan da? Ba, oso bitxia baita ere, oso bitxia, baino asko ikaste duzu zen, azkenean pertsonaia horrek estatuan dagoen errealitate bat irudikatzen du, eta behar bada New Yorken errealitate hori ez du oso ondo irudikatzen, baino beste estatuan, esan genezake, kenduta beste estatu batuetako estatuetan, errealitate hori asko zer gehiago nabarmentzen da. Zer esan aldi guzuango kulturari buruz? Ba, nik ez dut Amerikar kultura bezala bizi, zen ez dut Texas eta horrelako estatuetan bizi izan, baina New Yorken Amerikanoek daramaten kultura, esan genezake internazionala dela, kultura asko daudelako, baina haien kultura, oso kultura irekia alde batetik eta itxia bestetik esan genezake dela zen. Behar bada familien artean ixtera jotzen dute, behar bada, baina aldi berean niri familia batek, hango familia batek, Amerikar familia batek, oso ondo ongi etorri izan ninduen, eta lehenengo egunetik beraien etxera gonbidatzen ninduen, beraien etxean Thanksgiving eguna baita ere pasatzera gonbidatzen ninduten, eta beti oso ondo portatzen ziren berat. Guzti hau kontutan izan da, esango zenuke Nafarroarekin konparatu desberdintasun handiak daudela? Desberdintasun handiak badaude, baina azkenean baita ere berdintasun asko dauzkagu eta nik esango nuke kulturalki ondo eramatea oso erraza dela. Zer bota zenuen faltan? Zerbait bota zen nuen? Ba, batez ere lagunak, familia, baita ere euskera pixka bat zenan euskera inork ez du hitz egiten eta igual lehenengo urteetan ez duzu jende asko ezagutzen eta euskera ez duzu bat ere hitz egiten. Gero egia da hurrengo urteetan ja, jendeak ezagututa, Euskal Etxeko ambiente ezagututa, ja, orduan euskera gehiago hitz egiten duzuela, baina bai, euskera faltan bota izan nuen. Eta zer gehiago, ba, igual eguneroko erraztasunak esan dezakegu, baita ere hori alde negatibo izan zela, baina ondo, bai. Nolakoa izan zen ingelesa zure eguneroko bizitzan erabiltzea? Ba, hasieran zaila, baina gero ja normala. Zen, azkenean, behin moldatzen zarenean, ja eguneroko bizitzan Iruñara voltatzen nintzenean adibidez, falta montatzen nuen, ingelesez ez hitz egitea. Eta Nova Yorken negoenean ordea, ba, lagunekin normal hitz egiten nuen, eta etxean beti ingelesez, así que normala bai. Apuntamendua eta guztia ingelesez, ez? No, hori ja komplikatu dagoa da, baina ez hori horretik araz. Orduan, ja, badakigunez nolakoa den kultura, geografikoki non dagoen eta bar, ja sartu gaitezke nolakoa den bere bizimodua. Topikoak betetzen aldira, esate baterako? Ba,
Seguraski ez. Topiko batzuk bai, baino denak ez. Osea, adibidez, ni hona etortzean, gaztea zara eta futbola gustoko zu, kirolaria, tal. Eta, pues, eta hango festak eta horrela pelikuletan agertzen diren bezalakoak dira, eta ez, topiko hori ez. Baita ere, kontuz Nova Yorken, igual, han, violentzia asko dago, ez dakit zer, eta topiko hori ez da, baino beste topiko batzuk behar bada bai. Osa, igual, Amerikarrak, esagun ezake, tipo duro, tipo macho eta horrelakoak, topiko hori bai betetzen da. Amerikar askotan, ez guztietan, baina askotan bai. Baina bestela oso gutxi betetzen dira. Eta New Yorken adibidez esaten dela oso bizimodu azkarra eramaten dela, hori? Bai, hori egia da, Hori ez dut komentatu, baina bai egia da, estres handia dago eta abiadura, oso azkarra da. Edo taxi bat eskatzen duzula eta hogei agertzen direla, hori? Baita. Normalean zaila da, baina batzutan bai. Bizi filosofiari buruz zer esan alduzu? Pues oso langileak dira, hori batez ere oso langileak, Amerikarrak oso langileak dira, eta denbora asko ematen dute lan egiten. Baita ere, kulturalki bizimodu azkarra daramate, Nova York horrela eskatzen dizu, eta pues, zakit bestela, asteburutan parranda egitea asko gustoko dute, hemen bezala, eta gutxi gehiago. Zer da gehien harritu zizuna? Gehiena? Ba, igual... Zakit, gehiena harritu zaituna. Pues igual, hiriaren eraikin handi horiek. Nik ez nuen ia Nova York ezagutzen, bai, pelikuletan tal, entzuna duzut Nova York, baino enuen hiria ezagutzen. Eta ara llegatu eta lehenengo gunean ja horrelako eraikinak ikustea asko harritu zitzaidan. Eta gehien gustatu zitzaizuna? Gehien. Pues igual ambientea, kultura asko zeudela bertan eta guztiekin erlazionatu zintezkela, igual hori gehiena bai. Izan ere lehen ez dugu aipatu, baina ere, dibertsitate religioso handia dago, ez? Judu ortodoxoak Baita ere, bai. Juduekin behar bada oso gutxi erlazionatu naiz, baina igual beraik bere bizimodu propioa daramatelako, eta askorekin ez dut koinziditu, baina besteekin bai. Beno, zu ikaslea zinen, eta nolakoa da hango unibertsitatea? Oso handia. Ikasle pila bat daude, irakasle pila bat, klase pila bat, eta hemengo unibertsitateekin konparatuz beste mundu bat da. Eta ikasle giroa? Ikasle giroa, esango luke igual txarrago, zen hemen zure klasea badaukazu eta nik UPNan 2 urte eman nituen eta 2 urte horietan klase berdinaekin egon nintzen, bai euskera ikaste, osea euskera taldean eta gero gaztelerazko taldean aldaketa batzuk kenduta. Baina ez dakit ikasle ambiente hori eta lagunak egitea oso erraza da hemen. Han ordea ez da hain erraza zen bakoitzak bere klaseak hautatzen ditu. Eta ni igual hurrengo 6 batekoan klase bat behar daukat, baina besteak ez, eta hori lagunak egitea zailtzen duen. Orduan, han ez dira kuadriakoak, dira... Ke ba, ez. Beren lagunak dauzkate, baina normalki beren ikastolakoak, ez unibertsitatekoak. Baizik eta ikastolakoak. Baina, ez dakit nola joango den, baina orduan adibidez hori ikastolakoak edo ikastetxekoak eta guztiek New Yorkera joaten altziren edo... Bai, amerikanoak hor bizi direnak eta hor bizi izan direnak, bai. Egia da, ara joan garenok, taldeko kuadria daukagula, baina hori guk bertako kuadria ez dugulako da. Amerikanoak bere kuadria daukate eta igual taldekoekin gutxiago egiten dira, baita ere etortzen ziren gurekin eta irira eta horrela, baina beren kuadria pertsonala zukaten. Orduan, zure kasuan nazioarteko jendearekin elkartzen zinen? Bai, beti, une oro. Ni kolombiar batekin, brasildar batekin eta katalan batekin bizi nintzen. Eta gero taldean ingelesak, australiar bat, indiako bat, eta beste munduko parte askotariko pertsonak zen bai. Eta horretaz gain, dien aipatu duzu ere euskeraz egin zenula?
Bai, hango jendearekin Euskal Etxean nahiko mugitzen nintzen, baita ere euskara klaseak ematen dituen, beraz euskara hitz egiteko denbora ere izan nuen. Hori bai azkeneko urteetan. Euskara irakasten zenuen? Bai. Nun eta... Bueno, irakatsi. Saiatu. Bai, konta eguzu hori ze... Ba, egun batean, Euskal Etxean, esan genezake, zerbait berriren bila zebiltzaten, eta ni proposatu nuen euskara klaseak ematea, eta justu esan ziaten, baiatz, bereiengatik oso ondo zegoela, eta plana pixka bat beraiek egingo zutela, eta nik irakasle izango nintzela. Gero beste irakasle bat etorri zen, nire lankidea, Unai Tejeria, oso pertsona maitagarria, eta biok elkarrekin klase eman genuen. Berak ostegunetan, ni asteartetan, baino astean bitan, normalean 4-5 ikasle genuzkan Kolumbian. Kolumbiako unibertsitatean. Kolumbiako unibertsitatean. Nolakoa da euskara irakastea, Amerikarrei? Oso atsegina, bai. Eta batentzako, niretzako adibidez, Amerikarrak, Amerikar gutxi zeuden. Bazeuden, baino gutxi. Besteak bazeuden, frantses bat zegoen, gero bizpahiru Espainiar, eta besteak Amerikarrak zegoen. Beste 2 ezain beste. Eta niretzako oso atsegina izan zen zure hizkuntza bestei irakastea edo irakasten saiatzea kasu honetan, oso polita izan zen bai. Eta historio politaren bat altzegoen, euskara jakitearen grin horren atzean? Bai, adibidez baten historia oso kuriosoa izan zen bera, gazteetan zenean, iaz 27-28 urte zituen, baina bera gazte zenean, Negu Gorriak gustoko zuen, Negu Gorriaren taldearen abestiak entzuten zituen, eta konturatu zenean euskaraz abesten zutela, berak esan zuen, nik hizkuntza hori ikasi nahi dut. Eta 10 edo 15 urte ondoren oso euskara maila ona zeukan. Gu bezala azkar hitz egiten saiatzen zen, eta horrek pixka bat moteltzen zuen, baina oso euskara ona zeukan. Oso kuriosoa, Bai, oso kuriosoa. Eta, euskara irakasteaz aparte eta ikasteaz aparte ere, praktikak egin zenituen. Baita ere, Manhattanen egon nintzen, Eusko Jaurlaritzaren delegazioan, eta bertan 6 hilabete egon nintzen, den lankideekin, oso pozik, eta oso esperientzia ona izan zen. Zeintzuk ziren zure eginkizunak? Enpresa euskaldunei lagundu, estatu batuetan beren produktuak saltzeko, eta gero bulegoko lan erregularak. Ezberdintasunak daude han lan edo praktika, lan egitetik hemen egitera? Ezberdintasunak ez behar bada, jendearekin harremanetan jartzen zarenean, ezberdintasunak bai. Adibidez, nik produktua saltzerakoan Kaliforniara deitu beharren neukan, eta goizeko 9 ziren, eta Kalifornian igual 6 ziren, eta inor ez zegoen lanean. Beraz, 12 deitu behar nuen, edo 12 aurrera, edo gero arratsaldean berriz ere berandago gelditu eta orduan deitu. Baina ezberdintasunak bulogan bertan, ez egia da justo lan egiten genuen eraikinean, herrialde askotariko bulegoak zeudela eta horrek igogailuan kuriositatea handia zen, bai. Eta guzti honetaz gain ere kirola egiten zenuen? Baita ere, eta entrenatu eta futbolan jolastu. Nolakoa zen zure egunerokotasuna? Lan egiten nuenean goizeko 7 altxatu gutxi grabera eta etxera Kolumbian klaseak eman ondoren 11etan ailegatu zen. Klaseak 8:30 amaitu, metro hartzerako eta etxera ailegatzerako 10:30 ziren. Eta horrengo egunak klasera edo berrizaren lanera. Eta kirolaren ikuspuntutik beka mantentzeko edo azten euskazun beharrak edo, bete beharrak, esan dut. Bete beharrak bai obligazio esango nuke. Igual, zuk beka jasotzen duzunez, entrenamendutara, partidotara joan behar zara, eta ezin duzu partidu entrenamendu batera falta, ez bada lesionatu zadelako edo beste arazoren batengatik. Horretaz aparte, beka mantentzea etzen zaila izan zen entrenatzaileek behin beka ematen dutenean oso zaila da zuri beka hori kentzea,
beraien erabakia ez delako. Osea, beraien erabakia bakarrik ez delako zen. Gero baita ere dago unibertsitateko jendea eta esan genezake hango federazio moduko pertsonen arteko erabakia zela baita ere. Futbol Europarra zen, ez? Europako futbola. Bai, beren legeak zeuzkaten, hemengo ezberdinak zirenak, baino futbola, bai. Soccer. Barkatu, bai. Soccer, bai, ditzen zen. Han zaletasun handia dago? Geroz eta gehiago. Nik ez dakit orain dela 20 urte zenbat zale zirenan, baina orain Nueva Yorken bi talde daude, bi talde oso onak, profesionalak, Red Bull eta New York FC, David Villagoen taldea, eta geroz eta zaletasun gehiago dago bai. Bueno, aipatu duzu hori, zure egunak zirela oso eroak ez? Bueno, astean zehar bai, Baz altzen nuen denborarik aisialdirako? Bai, asteburutan, larumatetan libre, partidurik ez bagenukan hori bai, eta hiria bisitatzeko edo etxeko lanak egiteko, bai hori larumate eta igandeak aprobetxatzen genituen. Zen, esango dizut, Nueva Yorketaz aparte, San Francisco bakarrik egon naiz eta Washingtonen. Osea, ez dut bat ere estatu batuak bisitatu, zen azkenean eguneroko bizitzan han ego marrokatzu eta festa hartzeko oso zaila da. Eta mugitu banaiz, izan da futbolarengatik. Nueva Jerseyra futbolaren bitartez bidaiatu dut eta han egon naiz partido jolasten eta gero etxera buelta, gero baita ere Kanadan ia egon naiz, Rochester izeneko estatu batean, eta gero Philadelphia eta beste toki batzuten egon naiz, baina beti futbolarekin. Mugitu egin zara, bai? Bai, baina esate izut futbolarekin eta bakarrik autobusean sartu, autobusetik bera, partido jolastu, autobusera eta autobusetik etxera. Bueno, baina eraikinak ikusteko, ez dakit arkitektura... Hori bai, Washington, nire lehenaldia Washingtonen autobusetik ikusi nuen. Osea que... Bueno, zerbait da. Bueno, bai. Eta New York bera oso hiri bizia denez ez, horrek ere ez dakit zenbat hiri bezala dira. Karo, hori da gauza, Nueva Yorken negoenez, igual beste pertsona bat, ez dakit, Iruña bezalako hiri batean badago eta hiri handiagoak bizitatu nahi baditu, mugitu barra dauka, baina ni eske justo Nueva Yorken negoen eta Nueva Yorken nahi nuen guztia nukan. Ze aukerak ematen ditu aisialdirako adibidez? Pues denetarik. Egunen batean Manhattanera joan nahi baduzu, Manhattanen gauza pila duzkazu, gero Long Island ere gauza pila daude egiteko eta bisitatzeko, ikusteko. Eta gero normalean futbol partiduak, saskibale partiduak, beisbol partiduak, edo eta kontzertuak baita ere badaude. Anekdotatxoren bat? Anekdotatxoak? Bai, hizkuntzarekin zerikusian dutenak, bai. Hasieran hizkuntza dominatzen ez nuenez, lagunekin eta amerikar pertsonekin ez ulertuak izaten dituen, eta adibidez behin kamisetak saltzen, amerikar bat etorri zen nita nire lagun batengana, eta nire lagunak ez da ez zuen ingelesa oso ondo kontrolatzen, eta galdera bat egin zigun, guk ez genuen ezer ulertu, eta bion artean begiratu, eta horrelako yes, but horrelako espresio bat atretzea egun, eta gero bion artean farra egin genuen. Ze gomendatuko zineke gure ikuslei New Yorkera joatea erabakiko balute? Behar bada, Nueva York bisitatzeko biera daude. Bata turistikoa eta bestea turistikoa zena, gehienentzat. Baina nik esango nuke bietatik zertxo bait hartzea. Ez beti ere batera botatzea edo bestera. Turistikoa den guztia ikustea behar bada hiriaren barruko grina falta motako duzu eta pixka bat turistikoa ez den hortan fijatzen bazara, igual turistikoa eta polita den beste gauza batzuk galduko dituzu. Beraz, igual nik horrelako kombinazio txikiren bat egingo nuke eta batez ere Manhattan bisitatzea hori fijo. Animatuko zenieke gazte nafarrei New Yorkera joatera ikastera edo praktikak egitera, lanera? Guztiei. Guztiei, bai, oso esperientzia polita da, ni pertsonaki aldaketa ikaragarria sentitu izan dut, bultatzerakoan, eta nik esango nuke nire lagun eta familiakoek berdin pentsatzen dutela, baita esaten ez baiate ere, baina bai oso esperientzia polita, aberatsa, interesgarria, adjektibo guztia jarri genizaieke, baina bai. Bueltatuko zinateke?
Behar bada. Oraintxe bertan ez, baina behar bada etorkizunean, bai. Baskerrik asko, Aitor, zure esperientzia gurekin elkarbanatzeagatik. Zuei. Eta horrengora arte. Eskerrik asko zuei. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.